dutelako, eta 5 egun izena eman da gero ez omen zeuden beteta, elegitea jarri Tiranek eta Ameirak, eta azken epaile nagusiak onartu du atzo gauean, eta begira zer gertatu den. Punturik gabe azkeneko ze kolpea. 2 estropa da punturik gabe. Beraz, hautagai garbia zena playofferako, bate daki helduko den ala ez. Beraz, ustegabekoa edozein momentutan, dudarik gabe. Bueno, argi izea, Argi izea. Lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik Etxekoak Ondarri bitarra. Hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Kaiku. Ez dut uste gora egin duenik aizeak, eta gehi egingo duenik, kontua da norabidea, eta zuzentzen ari ote den iruditzen zen. Osoro, eta Nerea Perez. Ondarribia ematen du oraindik txopa pixka eta atzeraxeago dagoela edo, ez dakit estatxak emango dion, gehiago joateko. Tensa bien equipo. Aginduak ematen ari dira, epaileak lehorretik. Dale, Izaro, emo. Bueno, Orio dago pixka bat. Olatuak ere bai, Olatua nola tokatzen den. Askok nahiago izaten dute, Orio dagoen bezala egon, eta gero bandera ikusten dutenean, 2 palatxik egon txapa aurrera egiteko. Hortan ari dira orain, hala ematen du. Arrankaldekoak, bai. Horrentxe bai. Txuria, Erne! Horren Ondarri bidatzera, Olatuarekin. Gorria, bai! Gaizki harrapatu du etxeko trainerua. Baina ez dago atzera egiterik, segi lanean eska. Orio eta Ondarroa, GPS-a markatzen digunaren arabera, hobekien irten direnak. Eta bagoaz. Haizea esan dugu, 18-19 kilometro une honetan. Eta ea Eta begira, Ondarroa pixka bat estriborrera, eta etxeko trainerua, estropa ere muazine hobeto ezagutzen duna, pixka bat ere, baborrera. Nire ustez, korronteari iskin egiten. Orio segundutxo bat Ondarrutarrei, hor dira Antiguako amakoak, Nagore Osoro prestatzaile eta patroi lanetan. Traineru oso gaztea, eta gaur Ondarroako lehendakaria, presidenteak esan dugunez, 10 juvenil ere bai, eta aldean batazbesteko adina, 19 urteko kadete bat ere bai, eta bueno, beti gora, azten ari diren trainerua eta zailtzen ari diren arraunlaria, pestainarekin. Nagore mesua, Kaiku gure atzetik. Kaiku Bizkaiko txapelduna da, Kaiku gure atzetik. Orio joan da, ontzi bateko errentaia danik. Oso esanguratxo iruditzen zait, Ondarribiak hartu duen norabidea. Iruditzen zait, baborrera jo duela. Zertako, gorantz datorren, korronteari, alde neurrian, iskin egiteko. Hemen Ondarribia, hau da luzea dio. Patroia Nerea Perezek, Cortes prestatzaile, lan garrantzitsua ditu, urrengo aste hauetan Ondarribiak mailari eusteko, Donostiarrarekin lehian da hor, playoffa saiestu nahian, baina 2 puntu gutxiago dituzte. Nire ustez, azkeneko 15 honetan gora egin duena, tartean Gipuzkoako txapelketa ere bai, iruditzen zait igandean Getxon kalearekin txutela, sorterik izan, alde horretatik Donostiarrarekin atzera pauso eman dutela, eta bueno, abuztu urrengo 15-20 egunak oso garrantzitsuak Ondarribiarentzat. Begira datoa, konparaketan Orio eta Arraun Lagunaken artean, Orio segundu bat bizkorrago, lehen 2 minutuko lana eginda gero, Mamia badago, gero Ibaika eta Zumaia Ondarribiaren aurretik lirateke, eta izuntza, lehen txandan aritutakoa, Kaiku eta Ondarroa baino bizkorxeago. Eta hori tatua da, normalean, ia beti izango nuke Oriok, dagoeneko estropada puntu honetarako, bueno, Arraun Lagunaki 2-3 gehiago ere batzutan, segundoko tartea, zabaldu izaten diolako. Orain kontra duten aizeak kora egin badu, gero alde ere gehiago izango du. Hemen Kaiku, Bizkaiko txapelduna dira, Ireide Ruiz patroi lanetan, eta Antonio Flores prestatzaile. Eta konparaketa eginda, Arraun eta Orioren artean parean da orain, errentari gabe. Eta biontziak parean, 3. minutua bete denean. Gogoratu kanpo kaldean Arraun Lagunakek 5:54 egin duela, beraz lehen luzearen erdia edo eginda. Begira, 580 metro falta dira kanpoko balizara iristeko,
Hondarribiri bai, 7, Kaikuri 14, Ondarroari 20, baina lehen txandan du aurkari nagusia Oriok. Seguru irten aurretik Zabaletak hori garbi esango ziela, gaur erne txandakoak bai, baina beste ontziak lehen txandako garaia markatu duen kronoa ona da, estropada ona egin dute, abantaila handia Ibaika eta Zumaiari, eta orain ari gara ikusten beste dato garrantzitsu bat baita ere, Ibaika eta Zumaia, izan daitezke, playoffeko ontziak oso hautagai sendoak dira, eta gerta daiteke Hondarribia, edo agian Donostiarra, playoffean izatea, eta orduan ikusteko non dauden ontzi hauek, gaurko txanda hau garrantzitsua da. Gero entrenatzaile bakoitza daki, ze jarri duen ontzia, ze gorde duen, baina hor da datu. Lan kargaketa da. Bai, Arraun Orio baino segundu bat bizkorrago, goazen Oriotarrekin! Begira, lana nola errazten dizkiguten. Guri iruditu, baina pera garbi asko nola esan duen. Egoera berria da Oriorentzat aurten, Estropada puntu honetan atzetik Lekeition Donostiarraunek bandera irabazi zuenean ere, kanpoko ziagoan aurretik zen. Poparian asmatu behar du Orio, bandera nahi baldin badu, Ikurriña irabazi nahi badu, olatua ere leno 0-6koarekin hasi gara, orain 0-8, aizeare gehiago. Bueno, egoera hau da, eta egoera honekin saiatu beharrean dira. Ibaika izango litzateke podioneko 3garrena, eta gero orain Hondarribia Zumaia baino segundu bat bizkorrago du. Beste aldaketa, begira, haizearen vektore hori, gezi hori, zuzentzen. Dantzari, bai. Iruditzen zait gainera, joera hartu duena pixka bat, ipar mendebaldekoa. Zuzen edo hartzen duena handik, Galizia aldetik bezala, edo Pasai aldetik. Harrigarria da, Brankaz lanean, Arraun Lagunak eta Orio parean, konparaketa eginda bitxanden artean, GPS-aren datua konparatuta, gurutzatuta, horrela dira gauzak. Ziabogan 5 eta 54. Arraun Lagunakek markaturikoa 5 eta 54 bai, eta hortxe ibiliko da Orio, begira. Abizua, ekipine iruri. Ongi gurutzatua. Orio, 5 eta 54. Ea orain Kaiku, Arraunen denbora. Kaiku libratu behar du. Bai. Tutik hartu du Ziaboga. Horta Hondarribia, ia 12 segundura. Hondarribia Ibaikaren atzetik litzateke, 6-0-6. Handa Kaiku. Ara, kamera hori astoratu zaigu. 27 segunduko atzerapenarekin. 6 eta 22 izuntzak baino 2 gehiago. Haize kolpe bat izan dela. Eta haizea indartsua dugu hor, kanpokaldean. Balizak ikusita antzematen da. Nola mugitzen diren hor banderatxoak. Ondarrutarra 44 segunduko atzerapenarekin hor lehen kaletik. 6 eta 29. Bueno, eta orain, Poparian. Arraun eta Orio, berdindurik segundutxo bat orain markatzen digu GPS-ak Arraun Lagunaken alde, baina urrengo olatuaren arabera iruditzen zen. Hori da, olatuarekin doa, eta urrengo neurketan parean, berriro segundu bat, hor Poparian asmatu behar da, Ibon. Hori da, haizeak kora egin badu eta hala iruditzen zaigu, bai, orain haize gehiago izango du, etortzeko ere. Bai, Arraun Lagunak oso ongi etorri da, Oriok beste abantaila bat badu, badaki Arraun Lagunak ze kaletatik sartu den. Ia bigarrengotik. Orain 2 segundo, Irura joan da, une batez. Begira, ez aldator, 0 kalera bezala, enfilazio aldetik. Itekena da. Bai. Hala dirudi, kaia ikusi eta hor atzekaldean. Bai, nire ustez Arraun Lagunak baino nabarmenago dator hori, Ontzi bateko errenta du momentu hontan Donostiako taldeak, Donostia Arraun Lagunakek. Hori orain bira, olatua da gakoa, olatuak hartzea eta ondo zukutzea. Eta Arraunketari segida ematea, paretikatzea, segida ematea. Gero garrantzitsua izango da patroiaren erabakia, Oarain doazen tokitik joan, edo 30 metro baborrera edo estriborrera. Segundu batera, mugatu du diferentzi hori. 1, 2, 3,
0, hor dabil, olatuen arabera. 2 minutu terdi ditu, Oriok, Arraun Lagunaki, 2 segundo, jateko. Hemen dira, Zabaletak prestatutako emakumeak, atzetik Hondarribia 20 doa, Kaiku 40 eta Ondarrutarrak 55. 38 pala da nire kontutan, Orioko txiki. Gora eginez. Segundutxo bat. Donostiaren alde. Eutsi egin behar da hor. Presio honekin jardun, hori kudeatu. Alderantziz Donostia Arraun Lagunak zenbaki guzti horiek ahaztu eta haien lana egitera irten da. Goazen Oriotarrekin! Parean dira orain. Altxerrik izate zugun, alako egoretan, bihotza bero eta burua hotz. Ongi igotzeko. Segundu bat Orioren alde, une honetan. Lehenbiziko kalera Txandako bat horre. aurkariak urruti dira, Hondarribi 23, Kaiku 44, 45. Ikusi behar dugu bukaera. Podioa harrigarria. dira, Ibaika, Hondarribia baino 4 segundu bizkorrago. Podioa momentu hontan, 3. koskaren jabea, brontzearen jabea, Ibaika litzateke. Bueno, Orio nolabait ia esango nuke, Donostia Arraun Lagunakek markatutako bidetik datorrela, 2 segundu bizkorrago. Orain bai. Oriotarrak 2 segundu bizkorrago Donostiarrak baino. Zale, konta ditzatela 35 pala. 35 pala sartzen badira, Oriora. Hortik gora ez. GPS-a hor dugu, eta GPS-ak markatzen diguna da, 3 segundo Orioren alde. Estropadako momenturik onena da Oriotarrentzat. Oriok Arraun Lagunaki lehentxandako garaiari 3 segundu, Erne orain Hondarribia estutzen ari da eta brontzea ere lor dezake. Ibaikak 11-23-24 markatu du eta Hondarribia hor dator, Nerea Perezen agindutara brontzearen bila. 0 kaletik Hondarribia, erabat. Oriok 3 Arraun Lagunaki, azken metrotan dira Oriotarrak, 60 metro Oriorentzat izango da Jaun Andreok Euskadiko txapelketa lehen aldiz. Hor da Orio. Bai, Orio txapeldun 10-56. 10-56. Lehen aldiz Orioko emakumeak Euskadiko txapeldun Hondarribiko uretan. Hemen da orain Hondarribia. Arraun Lagunak bigarren lehen txanda irabazita 11-0 bat. Ibaikak lehen txandan 11-23ko kronoa markatu du. Eta hortxe ibiliko daba Hondarribia. Hemen da Hondarribi. Ez. Hondarribi bere txandan bigarren, baina segundu terdi edo bizkorrago izan da Ibaika. Brontzea beraz, Errenteriarrentzat, Hondarribia 4. Eta oraindik lanean ditugu Kaiku Bizkaiko txapelduna eta Ondarroa. Hemen dator Sestaoko taldea, eta bi mitartean Oriotarrak ospatzen eta elkar zoriontzen. Bai! Sestaoko taldearentzat, Kaiku handiarentzat 11-59, Zumaiaren atzetik kokatu dira 6. Gero izuntza 11-54 eta hemen dira Ondarrutarrak. Bizkaiko txapelketan, Ondarrutarrak 3. izan ziren, izuntza 4. Baina Euskadiko txapelketan lekitxarrak hobeto moldatu dira, bai Antiguako amarentzat, bai Ondarrutarrentzat, 12 eta 14. Beraz, Orio txapeldun, ikurrina Oriotarrentzat esan dugu, txapeldun berri bat izango genuela 10. edizio honetan, eta hori Orio izan da, 10-56, bigarren Arraun Lagunak, 11-0 bat, helmugan, 4 segundu luze ia 5. 4-84ko diferentzia izan da Oriotarren alde, eta benetan erlojupeko lanean esango dugu, estropada ikusgarria, Ibon. Eta, txapela eta irabazi duten moduagatik, ez zait iruditzen orain arteko garaipen bat bezalako izan denik, Oso ezberdinak idoiari dagokionez, atzetik ere ibili direlako poparean gainean, normalean Arraun ondoen ibiltzen den unean, hor jakin izan du presioari eusten, arraunketari segide ematen, espresakatzen, eta igoera oso egin dute, aprobetxatu egin dute, poparean izan duten aldeko haize hori,
eta iruditzen zait ospatzeko eran ere, beraiek ere ari dira, adierazten gaur garaipena ezberdina dela. Moduagatik eta titulua delako. Estutu egin dituzte. Neguan irabazi zuten, distantzia luzeko txapelketa, Legutioko urtegian, baina hau udako txapelketa nagusia da, Euskadiko txapelketa, egun bakarrera eta liga ere bideratuta dute, honek esan nahi du urteko helburuak betetzen ari direla eta oso maila onean Oriotarrak. Gero, datu hotzak errepasatzen baditugu, ehuneneko batzuk 43 bizkorrago izan da lehen luzean arraun aurretik, eta gero bueltan poparian Orio ondo. Eta arraun laguna poparian badabil. Honek emerito gehiago ematen dio Oriok eginiko lanari, eta begira, Ziabogan azkarrenak Donostiarrak izan dira, batzuk badira, 6 segunduko tartea Ziaboga bakarrean, asko da, Eta bestetik, ibilbideari dagokionez, 2781 izuntzak eta gero, Zumaia ere, oso parean. Datuak hor dituzue, baina balio duena da Oriotarren azken denbora, Orioren garaipena eta patroian Adetagirre Sararekin da, Sara Gandara lankidearen txanda da. Hementxe gaude bai Adetagirrerekin, zoriona! Eskerrik asko! Eta hori Ziabogan denborarik onena Arraun Lagunakek markatu duela, ezta? Bai, hori azkenen tanda desberdinetan ginean eta egia da ateagean naizia ziula, baina gor jungea, hori esate zigun atzetikan denbora berdina, gero hiru atzetik, ez tegit hor jungea, baina egia da bueltan kriston reakzio euki deula eta azken nire hasi deula. Olatuak zukutuz, bueltako largo horretan. Bai, hori da, aprobetxatuz eta neskak de bai kriston lan nahi du. Egun historikoa da gaur, Nadet, lehen da bizi, Euskadiko txapelketa hori abazi, nola zaudete? Gustoa, azkenen, denboraldi bat bagoaz irabazten, baina bai, hemen azkenen bai Gipuzkoako txapelketa auki genuen trainerian, eta egia da ez genula zabore hona ez genekala, eta, behintzat, jazta, buelta mande jau da, eta irazi dugu. Joan Ikurrin jastintzera, eskerrik asko zorionak, Nade. Bai, adio. Berehala joango dira Hondarribiarrak, saria jasotzera. Zaguntzuen, gaur estropada berezia dela, batetik titulua delako, eta gero, 7. minutuan 3 segundu atzetik, 2 segundu atzetik zirelako. Hortxe dira bai. Niretzat oso gauza garrantzitsua gainera, Ziaboga egin da gero, ikusi dugu 2 eta 3 segundu atzetik, hori jo. Haize gehiago zuenean gainera, etortzen. Bai. Eta orduan informazio hori kudeatzea eta jakitea, burua hotz, lehen esan dugun bezala, mantendu eta segi, begira, diferentzia, itxasoa, lehen txandatik bigarren gora, eta aldaketatxoa, eta haizea pixka bat gora. Baldintza, noski, esango du ikusle bate baino gehiago, ez dira hain handia diferentzia, baina antzemateko modukoa, hor kanpokaldean eta hori dana beste era batera antzematen da, ikusten da, eragin handiagoa du. Hori da, halako berdintasuna dagoenean, detailek erabakitzen dutela badakigu, eta haizea 2 kilometro orduko abiadura gehiagoz da bilenean, hori askotan, horrexek erabakitzen du. Baina nik beti diote, banderak irabazteko lehenbizikoa, norberak lan ona egitea dela eta gero etortzen direla. Ez delako hausnarketak eta abar. Eta haizeak gora eta bestetik haizearen norabidea ere bai. Iruditzen zait, mendebaldeko ikutua edo zuzen zamar edo mendebaldeko ikutua hartu duela. Bamentxe dugu Arostegi jauna, Oriotarren ordezkaria. Egunon da, zorionak, Iñaki? Eskerrik asko. Estropada gogorra, estropada benetan zailtasunez beteriko aurre merito gehiago ematen dio, ez da, garaipenari. Bai, nik uste bai, ez, azkenen gaur ezberdina izan da, batez ere arraun lehenengo txandan zeolako, aurten demoraldi honetan lehenengo aldia, sola jokatze deula. Izaten nahi gaz, estropada egora ezberdinai aurre egin behar izaten nahi gehala, gaur egoera berri bat, tanda ezberdinetan, eta balio izan dugu, ez? Nik uste pixka daizia tankera ematen nahi jotzen naizala, orduan kanpoaka nik uste izugarrizko luzein deula, eta horre balio izan dugu behiekin parean iristeko. Eta poparean azkeneko estropadetan horre lehengone arraun oso ondo, baina uste dut izugarrizko buelta egin deula, mantentzen burua hotz, eta bigarren luzeko azkeneko metrotan, azkenen bitu. Lau bo segundo egaratzeko gai izan geha,
eta iruditzen zain meritu handiko garaipena lortu deula, eta palmaresean lehenengo Euskadiko txapelketa nesketan traineroaren zatez. Historia egiten nahi dira neskak, uste dut kontziente izan behar dugula horretaz, oso momentu historikoa bizitzen nahi gala eta gozatu beharra dakau. Elki, zorionak, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zue. Aroztegi jauna, nola ez ba posik, momentu historikoa da, Ikurriña jasoko dute, eta Ikurriña jaso dute, hori da, eta orain ontzira zartu eta arraunak altxa, hori da. Pantalla orain ikusten du behar bezala. Ikurriña elegantea, Ibon, behar den bezalakoa. Asko balio duena, hori ora Euskadiko titulu bat treniruan 2002 urtetik, ez da sartu, udaletxean ez da alakorik azten du, treniruari dagokionez, eta begira zer lortu duten emakumeek, eta txapela ere bai, eta elastiko bat ere bai, federazioko kideek eman dieten. Elegante. Koitura hona hau, zabaltzen ari da federazioa, olimpiarerako saioetan ere bai, eta nik uste dut oroigarri bikaina dela. Eta txapelarena? Klubean gelditzen da bandera, baina txapela dotorea. Donostian bezala sari txikia, bandera txikia ere bai, norberarentzat, eta oroigarri horiek behar ditu kirolariak hor motivazioarekin jarraitzeko. Txapeldunak beraz hortxe ditugu, arraunak altxatzen ikusi, eta galdera bat behintzat egin behar diogu baita ere Donostia Arraun Lagunakeko presidente Andereari Itziar Egureni. Hor dira hori jotarrak, eta oso txapelketa polita ikusi dugu, bakoitza bere txandan, lanean, gogor, eta azkenean liga kontrolpean duen hori jok lortu du hemen Hondarribian Ikurriña Euskadiko traineru txapelketa irabaztea. Ea ba, behar bezalako tokia hartu, txapela ere egoki prestatu. Aizia ere bai baita bil. Bai. Arraunak atera. Gora Arraunak! Zorionak Orio! Bueno, bat atzeratu zaigu pixka bat. Baina Arraunak goian! Horrekalaria. Ineiro. Hortxe dira hori jotarrak. Zorionak! Goza dezatela. Hor da palmarezerako lehenengo aldiz Euskadiko txapelketa.